Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxiaren 6. denboraldiko 11. atalera, eta ez eitzesten galdu danera irratsaioko 157. atalera iritsita gare. Astero Gamerauntxiaren Twitch kanalian, astelenetan, bosterdietan egoten ga, eta gero asteartetan FM-ean naiz irratian, gauerdiko 12etan emititzen dugu. Emititzen da saio hau. Gero, noski, podcastero bideo bezala ikusteko aukera izango duzue, ebooks, Peertube, YouTube eta bestelako plataforma ezagunenetan. Gamerauntxia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerauntxia.eus webgunean aurkitzeko aukera izango duzue, berari buruzko informazio dana. Animatu eta begirada bat emon, ni Damian Madinabetia naiz, eta nirekin die Aritu Deriozola eta Landerun zueta, betiko moduan, haupa zuek. Hartu deon, bai. Bueno, korbaeko guzetxuek ez, igual albiste gizasi aurretik beste albiste txiki pare bat komentarako dukuguz. Bueno, pare duki duguz, baina bat agartu date bentsa momentuen. Berez egon garela, sormurro kentzuten, baina Xboxek astion partner preview aurkezpena ingo du. Antzadan ez, eustegun honetan ikusteko aukeri gongo da hartzaldeko 7:00. Eta joku batzuk iragarria duzu bai, Jesbonen 007 First Light agertuka bertatik, Tides of Annihilation, Reanimal, bueno, moten deu ez dela euren bideo jokuena izango, partner preview izan da ez, beste 3. estudizoan jokuek ikusteko aukerioko dugu moten deu, baina jarraitu bierko da, ia sek eusa interesgarri dagoen. Bai, gogoratzen duten ez, niri hori, 007 gameplaya eta ikusi ginuan bideoak, neko gustora lagan joan, eta, jarrerpena itxoko goa daukat. Bai, ia horrek errendimendu akatzak eta zuzendua esan laportu edo Xbox Series izan, esen ez topentxe gure bezala ibikoan, ia zelan da bilen, baina bai. Aurrera inge, albiste apurbet kezkagarretxu dugu Ubisoften aldetik, pasadan hastien finantza emaitzen bileri eukibien inbertsoriekaz, eta antzadan ez, bileri hasi baino 15 minutxo erin hau atzera botatie erabaki bien. Nahiko erabaki kezkagarreze, bitxize, ez da alakorik emoten, normalien. Ez arazo potodoren matatzien. Egize dago izotzetik izan dabela ez dala ezer pasetan, egeuzak ez espekuletako eta ez dakizer dala berez. Baina, klaro, zormuro danak salte dabe, eta ondoriz horik edo aukerarik handiz inan abarmenena da, beste enpresa batek erosteko aukeri egongo dela. Eta hortik zelan ez, Tencent, ekigulea espalditxik dabiela Ubisoften atzetik, zotun txomoten enpresin euneko 15 dekolak ziniotan, eta ganera, gilemote anaizekaz, eukidabe beste elkarlanen bat, beste estudizo bat sortzeko bidie sortu dabe, hortik Ubisoften Assassin's Creed eta beste frankizi ezagunek horra eruteko, azpi estudio horretara eruateko, orduen aukerarik normalena edo bentzet, izango dugu, aukerarik handizena horreteko Tencentek erostinak, bakar beste enpresa batzuk begon lehikez, edo hori baino okerrau, igual Ubisofteri ditudanak sosak bukatu dakoz, eta arrazo larrezekaz da bilatzien. Ez dakigu, suposatzen dugu ez dugula askorik itxaron bierko, jakitzeko ze pasedan honegaz, baina bentzet, badin etxubet, holako, lehenko bidera, holako zerrentzu dutena bideo joku munduen bentzet. Gainera, Lander, irakurriet ez dakitegia atzko izango da, baina Ubisoftek burtsa kotizatzen du eta akziok erostea blokeatu dula, holako zerbait irakurri nun. Bai, izango neke bai itzen bai, noz justu alako gozetan aditu inundik nira bez, baina izeleke bai. Horri, zabezk esaten ezuna, salmenta posible badator, eta hortaz igual akzioak blokeatu dituzte, ez daien revoluziorik egon, edo haian jende batek aprotxatu ezake akzioak saltzeko edo erosteko, eta azken finean enpresaren balore aldatzen dezu. Normalen erosketa egiten dezuna enpresa olako batena, burtsako akzioen prezioan asko oinarritzen da, hortaz. Igual ez duten nahi revoluzio handerik egotea. Baina, kuriosa, desde luego, itxura hona ez dauka, baina
aspaldiatik esaten ari ginen Ubisoft da bilela alde batera eta bestera bandazak ematen, eta bueno, enegarrena da, eta ja, ematen du ja pelikula honei amaiera iristea datorrela. Bai, Hola baldin bada pena handia eramango dugu, ez? Noizian behin beti arribitxiak etara izan ditu Ubisoftek, eta badakizu ez pasatzen da, enpresa handi batek hartzen da ganean, normalian, ez da obera joaten. Mentzat, azkenaldiko esperientzia, ez? Uste dute hori izan dela. Ez da bela salbatzen estudioa, baizik eta asko jota, ez da git. Berregituratu, ez? Hartu. Bai, berregituratu, eta azkenean desagertu egiten da, diluiditzen da. Eta langile kanpora, bai, hori da, hori zeten azkenaldiko joeri hori zen da, eta honegaz ben ikusteot, hori pasezkero tenzentek edo beste batek erosizkero antziko ikusko gendule. Azkenin langileen kalterako hori da laukerrena. Bai, langileak, industria, bideojoko saleak, nik uste dute da nahi, ez? Emoten dut zara egurra, eta ez da bate ona. Eta bukatzeko, albiztek hasi aurretik beste gozatxuek komente gurenan, ez? Aurreko saioetan esan gentzuen, aipatu gentzuen, Jokoteknia bideojokoen euskal jardunaldi zen 8. edizioa ospatu gendun, joan den larun batien Bilboko Euskararen etxean. Eta azken finean, 3 hitzaldi egin zen, mai ingurue digipeneko, arrobiako eta tartakago ikaslikaz, nahiko giro politxinil ginen, betiko lez bideojoko saliek alkar zagutuz, adituen hitzaldizek jarratzeko aukeriagaz. Baina, gehizien bat aipatu gure negana zan, honegaz batera, Jokoteknian 2. liburuzki ebe argitratu dugula. 2021ko, 2022ko eta 2023ko hitzaldizek batzen da bezan liburu dutxu txikize da. Eta, paperezko edizioan kaleratu dugu, argitaratu dugu, Laster Bizkaiko udaliburutegitan eta egongo da, hortik aurrera Euskal Herritzik edatzeko asmoa badekogu. Baina, untxe momentu irakurri nahi baduzu ebe, jokoteknia.eus edo gamerauntxa.eus webgunietan, IPAF edo PDF bertsio digitala jaisteko eta irakurtzeko aukeri diko zuetuan, orduen, pasi bertatik, eta benetan, merezi deu, itzaldi oso interesgartzi dauz, eta indogun lan horreri apurbete beste balizio bat emoteko balizio dozku liburu honek. Bai, interesgarria. Eskutan izan genuen. 3 urteetako, 3 jokoteknia segidoen laburpena dago. 2. liburua da horrela ateratzen duguna. Eta nik uste oso interesante, beti hitzaldi ezberdina daude, gai pila bat daude, jorratuta liburu horretan. Eta jokoteknian bertan komentatu denun, pasaren asteukeran, kriston lana egin da, liburu hori ateratzeko. Bereziki igual, 2 izemen esan barra badia Itziar Zorrakin eta Lander dia. Beraz, 2 hori eskerrak eman, erurora ateratzeko, eta esan desuna, Bizkaiko liburutegitan fisikoa egongo da, zehatuko geha gu beste, Bizkaiaz dian beste lurraldetako liburutegira kopia bat ematen fisikoa, eta kasuri txarrenean ez bazute lortzen fisikoa, bertsio digitala euskatzuten Landerrek esan bezala. Beraz, gomendagarria liburua. Oso ondo, bai. Esan. Txuristu dutxute sarrera egiten goto. Vale, ez, pixkat, ez da spoiler, baina gaur jorratuko ditugun gaiak, komenta honitxoan, baita lore batzu bota, liburu horre gaitxik, badoka gogoa bat eskuerten izateko, eta hori, ez galdu aukerarik begiratzeko PDF hori aurretik, oso txukuna. Eta hori, gaurko gaiak potentia diela, esan behar daukat. Ingo dugu Valve, handiaren inguruan berba ingo dugu, baita, Elden Ring hemen saletasun handia dagona, eta gero Red Dead Redemptioni buruz hitz egingo dugu. Orduan, badauzkagu gai batzuk, gainera nik uste dute badagola hemen zirreratxo bat, gai hauekin, eta azteko gogotan. Así que nire gaitik, kareta. Aritzek esango da, bera da tremoyista, teknikaria, baina. Hala, kareta aurrera. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aurreko hastien, aurreratu gentzuen, Valvek iragarpenak zozerruko gala, zozerdeko la eskuartien. Eta Steam bideojokoen plataformako hardware sorta barrize aurkeztu dozku azkenien, 3 gailu dire guztira.
alde batetik gogo GameCube, edo Steam Machine barriz izango zana, Steam Frameek dekogu ze bai, eta bukatzeko Steam Controllerra, irugailu nahiko interesgarri, nahiko berezi, eta nik uste pakotxan ezaugarrizetan sakontzie eta honek ezagutzie merezi da bela, ezta? Aurre ikusitako izan da, zen dugu moduen, ze filtreziren aspalditzik entzuten izan genduen, honen inguruen, filtrazioan arabera bi gailu egongo ziren, azkenen 3 ezagutu dugu, orduen ez usteko ederra izan da izan, espero gendune baino gehiago iragarri dabe, eta tartien, informazio asko itxi duzkue, bai Valvetik, bai enbien eduki sortzaileekaz eta batera enbien prentza lan guztizen aldetik, hor ikusi dugu, batez be pezien munduko, eduki sortzaile asko Valven ziatedeko bulegoa bizitatzen, gai honek probetako, euren iritzizek emoteko, bideo pila dekogu, irudi pila dekogu, ez da izen iragarpen simple bat, bidizogutz bategaz eta listo, probetako aukiri auki dabe, orduen informazio asko dekogu honen inguruen. Eta guazen lehenengo gailu egaz, Steam Machine PC bada, besterik barik, kontsola formie hartzen daben ordenagailu baten aurrin gauz, eta egizetan, iasko guztiate, erskate da bela 2015-en, oindala 10 urte, merkaturatu bien gailu sortien izen berbera, aspaldi danik estrene ziren Steam Machine batzuk, ez bien arrakastan dirikukin, baina ongoan, horrekin buelta bat emotera datoz, bai. Barkatu, Lander, eta beti, badakizu, beti bere oztopatzen, sartzen bihetxua, baina askotan komentatu izan dugu, ez? Beti amestu izan dugu, batez be Steam Deck haue agertu zanetik, zuri be askotan entzun dutut, honi buruz hitz egiten, eta Steam Machine, esaten gingan, oin bai, faiatu zeban orduan, baina oin funtzionatuko leuke. Oin daukagune Protonekin eta Steam Deckerako egindaben guztiakin, oin momentu hona izango zen, beti genden esaten, eta ara. Hori da, nik uste horti joda bila, Valveko gorraetxin jot izenak errepikatzen ez, reskate dina, politzia dela, ongoan da, hori, ez da dirazen dabiz, hau bai, honegaz bai asmatu dugu, eta barrio dakargu, bai kesti dugun danagaz, esango dugu. Steam Machine, holako kubo formidekon gailu txiki beda, askoke, deskribatu da moduen, da Xbox Series isa bat erditxiki behitxek, itxi gora bera, halako zuzer dela pentsa eginke. Nahiko dimentsio txikitzu dekoz, PC bada esan dugu moduen, Steam OS erabiltzen dugu, Steam OS sistema eragile, Steam Deckan moduen. Baina hartien preste da bezan eta lertu da bezan ezaugarri guztizek aprobetzetako asmoagaz. Eta orduan, azken finien, ez da bie eurreko Steam Machine honekaz hartu bien bide berbera jarraitzuko. Gogoratu behar dugu 2015-en, berez hartu bien aiz izala alako elkarlan bat, Alienware, Asus eta bestelako fabrikatzaileekaz, eurek sortzeko tamaina txikiko PC batzuk eta Valvegaz elkarlanien Steam OS-egaz kaleratzeko. Oingo honetan, ez da lako ezer pase, Steam Deckagazen daben moduen, Valven berak fabrikeniko, beste fabrikatzaile batzukaz bai, beste fabrikatzaile batzun osagaiz edeki ez, baina Valvek merkaturatutako gailu da Steam Machine barriz, Eta orduen, egize daztogule benchmark edo errendimendu probarik ikusi berez, bai egon dire joku batzuko lan fondoan funtzionamenduen, eta apurbet. Zaztapen ofizialak zerrendatu da bez, untxe errepaseko duguz. Baina orokorrien, ez dakigu benetako ingerra zer nolakoa dan. Apurbet olan garetik pasetiaren zer nolako zehaztapena deko zen. CPU aldetik AMD zen 4 bat dekogu. GPU AMD RDNA 3 bat izango da, 48 gigaz, frekuentziz eta barron edanak gure webgunin aurkituko duzu ez. Baina patu dugun ez dau berez adierazgarri jakitzeko zer nolako potentziz eukiko da ben. Valvetik izan dozkue, 6 Steam Deck batuz gero lortuko litzateken rendimendu berbera erakusteko gai dela Steam Machine hau. Eta ikusitxek itxi gora bera zer nolako GPU edekon, eta jenti, aditu ikasi dire bueltak emoten, pentsetan, zer nolako benetako rendimendu aldaben eukin. Eta kokatzen da bekitxi gora bera, AMD-en RISA 6400, 6600 txartel grafikoan, parien, ez horrek eskainiko bien, rendimendu egaz lotzen dabe Steam Machine hau. Apurbet, parekide edo ezagun hauetara pasezkero, Nvidian RTX 3060, 4060 txartelan artien kokatuko zen. Eta kontsolari begire jarrizkero, aipatzen da PlayStation Post eta Xbox Series izan antzeko ingerra hauko biela, igual ez ala horren besteraino helduko, apurbet beti garatuko zela, baina holako zozer lortuko bala
Steam Machine honek. Bai aipatzen da behin da barriro... Bai, ez da txarra, nire ustez, Mhm. Gehiago izango da presioan arabera, baina Hori da, bai. nahiko errendimendua txukuna izan lehik, Ikusiko dugu, ba. Hori da, horretan gero sakonduko apurre prezizan eta, baina bai aipatzen da behin da barriro aldabelakin muga potente bat, batxuntzako ez da horren besterako, beste batzuk izan da, holan ezin lehike, baina Uberram aldetik 8 gigakoa izango zan Steam Machine hau. Orduen, egitze da 16 giga Uberram gaur egun astakeri badala, ez duzule, benetan ezertarako erabiliko, baina igual 8 motz geratu lehikela, ez, aipatzen dabe askok, ikusko dugu, gero... 12ko tarjeta grafiko asko badare, Maika, Bai, hori da. Hori da. Balbetik bai zaten dabe, promoa itxerakoan, 4K 60 FPS rendimendue, FSR eskalatxe teknologizeri esker, karo, hori ja jokuen arabera da, joko askok 4K edozein, ez, arazori parik mobitzeko gai izango dire, beste batzuk, igual ez horren beste, horre ikusi berko da, adibidez, Indiana Jones datozte burure ez, azkena, Ray Tracing egaz da funtzioetan da bela. Dinionez balbetik, gaur egungo dozen joku mugitzeko gai izango da Steam Machine. Sinesteot, baina ia zer nolako rendimendugaz, ia zer nolako arazoakaz. 4K FPS gaur egungo jolas guztiak, nik ez da sinisten. Ez, hori da FSR-gaz, hori da, bai. Ez FSR-ekin ez da sinisten, Hardware hobeagoa daukan ordenaioa daukat, eta Flight Simulator ez dijoa 4K 60 FPS, eta hortaz... Ez da sinisten, eta FSR erabiltzen dut, Hori jagoa sartuko gara, otipizita dauzen jokuetan, ez? Bestela ja horre zuloa zabaltzen dugu, da azkara hortik urtetan, ez? Esan da ditut, azken finien, esan realistak izan da, joku hau ondo optimizita dau, eta Steam Machinek guztiz aprobetzetan deu, karo, ja, sartzen gara Flight Simulatoren, da inozu, bai, a ber, akatzan eta... Gaur egungo Crysis da, praktikamente, Flight Simulator, hortaz, hori kenduta bai. Bestela lortu itzaken, ez dakite, igual jolasen batzuk hendik izango nuke, igual ezingo itula lortu, baina gehiengoa, 180 igual, zeurazki mugitu halko ditu, edo esperantza ematen dit, mugitu halko ditula. Baita ikusi harkoa, FSR-en ze bertzio sartzen duten. Ez da berdina, FSR 3, ze 4 salto handia espero dena etortzeko, hortaz. 3 izen beharko da, ze RDNA 3. Txartel grafiko dago lez, berez esan izango gai mugitzeko. Bai badauze, egin lehike FSR 4 txartel grafiko sarra hauetan mugitu lehike, baina aztaz guztiz prest, eta orduen errendimendu aldetik hor kolpe gogora jasotzen da. Steam Deckan adibidez, jolastu lehike FSR 4gaz, baina azto horren ondo, orduen FSR 3gaz izango zen. Claro, hemen errendimendu esarterakoan, zu esan 4K 60 FPS, baina gero grafikoak juen egoti, ez? Ja, hori egia da. Ez da kontuten hartu behar, hau da marketing kontu bet, besteri parik, eta benetako benchmarkak ikusi arte bastogu jakingo, ez? Zer nolako errendimendu deko Steam Machine honek. Gero bai dauka arrazoia, norbaitek esaten dau txatian, hainbat jokalari hardware berdina erabiltzea garatzaileei optimizazioa errestu egingo dutzela, espero dela. Eta horrek bai, garbi dagona da, Steam Deckerako eta gero Steam GameCube hau esan dozun guztau jat, izena. Ontarako eukitziak, garatzaileek probatarako eta garapenerako modeluak hori oso ondo etorriko jako, ez? Azkenian frogak horre egin eskerio, badakigu gaiu hauetan, azkenian errendimentua txukunontxoago izango dela, eta ez ditugula topatuko, bentsat hainbeste faio, hori garbi dago. Hori da. Gero, bai patu behar da, bi Steam Machine modelo gongo izela, baina bakarrik biltegiratzie aldetuko da, alde batetik 512 gigako SSD batekiko du merkiek, eta biterako SSD bestiek. Bai patu behar da, baitxe, micro SD txartel sarreri euko da, bela? Totakeri bat emoten dugu, baina egizizan biltegiratzie areagotzeko bidea proposa da. Batez be, balfek aipatu da dena gaitzik, Steam Deckan, Steam Deck edo Steam Machine edo Steam Frame kere aipatuko dugu, gaiu bet, eta micro SD-en jokuek instalezkero, micro SD-ek praktikoki switcheko kartutxo baten, beste dozen kotxelatako, kartutxo izaeri hartzen dugu, ez? Atatzen duzu gaiu hortatik, bestien sartu, eta segituen erabiltzeko, jokatzeko, bertan instaleta dozen jokuetan jokatzeko aukeri dituzu. Pentsamentua letu izu, ze hoxe komentatzen joan, eta aipatzeko gainera Steam... Hemen kasuan ez daukazukiko, zuek Steam Decka daukazute fundakin, honek fundatik ez luke berko, baina kartutxo motakoak izan ditzazketzu alako, eta SD-ak oso gutxi okupatzen du.
Eta pinpan aldatuz, jolas katalogo diferentean ibili. Mira, hori oso ondo da. Bai, eta gainera presioa oso bajatuta dauke, Hoi da. microSD txartelak, eta errendimentua nahiko ona da. Osea, ez dago horren beste diferentziarik. microSD-tik arrankatuta, ez? Bai, bentsat ni aspaldi ez dut erabiltzen, baina azkenean biterako disko gorrepin inotzen estindekari, baina microSD-ekin hasi nintzen ibiltzen, eta edozein joko modu, no? Bentsat garai hartan, irten zanean. Bai, nik microSD erabiltziot esklusiboki jokutarako, Eta gitze da, geldo kargetan deuz, eta vale? Baina batez behi joku sartxo hauetarako, emulagaiutarako, eski microSD gozada da. Igual, kargan igartzen dozu geixo. Hori da, bai. Eta deskargatzerakoan bai, karo, bideo dozu, abiadun handiko microSD batez, ez erratako azken finien, ze bestela azteu eusten deskarga abiadura hori. Baina alternatiba politxea da, eta ganera, emote dutxo aukeri, ez? Steam Machineen igual, bere SSD-en instaleta, bere disko gorrien joku bat instaleta aukin ezkero, microSD sartu, norra kopiz ezenik, Steamik aukeri emote dutxu bere menuetan, gero hori beste leku batera eruan, naiz eta zuri ez izen, beste lagun baten gailuen bez hartu zeike, eta hori, izan dutena, kartutxo moduen erabili, hori oso ondo dau, eta balbetek aipatu da, aukera hau askok, ez da bez, honetan pentxe bez eitzen, baina eskeitzen dago egiz izan, eta beste erabilera bat emote dutxo kontsolieri. Edo, ezieri goto esan da, ez? Hortaz aparte, pitxikerizitan da purbete frikada sartzen gara, alako LED zerrenda edo tira moduko bateko eurrien, zelan ez, betiko ez, PC Master Race, LEDak, argizek eta bat, egize da, baina... Ez da exageragoa, ez? Ez, baina olako funtzionalidade nahiko interesgarriakoz, adibidez, aipatzen da berez, joku deskartarakoan alduzule erabili deskarga barra moduen, adierazteko ze puntuten dauen. Gero zuk alduzule pertsonalizatu ikusa desberdinek jartzeko, besteri barik, argizen jaibet izeteko, edo Steam OS-en da Steam Machineen funtzionalidade desberdinek aditzera moteko, LED honekaz, horren nahiko guai. Eta horretaz apart... Adin batetik gorakoak ingo dugula kotxe fantastikoko argisa, ez? Hori da. SDA zenbateraino beteta aukazuna adierazteko. Bai, denbora guztiak geldi hori. Adibidez. Eta gero, bigarren bitxikeritxu da, dekolalako estalkize askatzeko eta beste batzuk erabiltzeko aukeri eskainiko deskue, berez Steam Machine da lako kubo baltz bat, ez da, nahiko eleganti izango dugu. Baina gero, itxura desberdinik emoteko estalkizek da, adibidez, gurrezko estalki beti erakutsi dabe, olako grafiti itxureko beste bat, Team Fortress 2 bat ikusten da bidizetan. Baina bat hau oso guai dauena, dau aipatzeko moduko da. Gustot, Steamen prentza oar ofizialetan daztala gertu, baina bidizetan bai, eduki sortzaileen bidizetan bai. Eki prestetalako tinta elektronika duen pantalla bat dekon estalki bet. Eta egiten dabena da, bertan preste dabena da, CPU-en, GPU-en eta temperaturak eta denbora realien doaz eguneratzen tinta elektronikoko pantalla horretan orduen. Oso txulo egiz izan. Hostia, onki bat bezala, baina kanpoan, oso... Hori da, bai. Egongo dirolako gozatxu gehiago interesgarziek ikusteko, baina nahiko berezi zentxu horretan. Eta, bukatzeko, aipatu beharna, Steam OS ekarko deu, Deck Verified sistemi dagoen moduen, Steam Machine Verified plataformia egongo da, dirazteko Proton bidez ze jokuk funtzionatzen daben ondo, Steam Machine bez ze joku mugitzeko gaidan, askotan epatu dugune, Linux erabilko dugu, Steamos Linuxen oinarrituta dauen sistema erabile da. Ordu Windowseko jokuek mugitu bier deuz, horre erronkatxu bedekie. Baina egize da Proton bateragarritasun geruzigaz nahiko ondo doazela, Linuxeko bideo joku honek. Orduen, ingo da bena da sistema bat, esateko. Joku honek ondo funtzionan deu, edo arazoren badeko, edo este funtzionan zuzenien. Egize da bera arazo deko zela, baina orokorren ideia askar bat eukitzeko oso ondo dago. Eta, oin bai, apurbete zehaztute, zer dan Steam Machine bera, bai patu behar da presizoa. Ezagutu barik gelditzu gara, hau da seguruenik punturik garrantzitsuena. Azken finien, bale, da PC bat, oso interesgarri ze, nahiko potenti emoten dugu bentset jokuek normal mugitzeko, 1080 mugitzeko, esango dugu. Baina, honetan ez du baliz eztarako bez, oso garesti urtetan badan. Horretarako gura dodezu zuk monte, zuk preste zure PC bat, merki hau, eta listo, Orduen, honegaz jokatu biherko dugu apurbet Valvek. Gauza desberdinek etxun dugu, alde batetik esaten da kontsolien pareko presizoan merkaturutuko dela, beste batzuk dinoi
ez da bezala kontsolak kontuten hartu gure, orduen auskalo. Osagaizek ikusitze be, iritsi desberdinek etxun dugu, batzun arabera, 400, 500 euro bueltan palizo bierko ban, beste batzu dine ja 700 jungo gala, 800, orduen... Zue uste duzu. Nik pentsena jot, 500 topi izango dela. Batez bezaldu gure bada, hortik gora, Nik ez dut, nik pizuztu pixka garestitxo izango dela, baina, bai eskaintzen dau. Ez da, presio igualian, 500 eurotan montatu zeik ezuko lako bat. Ez da, elementu ofizialekin lortuko duzun etaratzea horren beste zuku, eta lortzen baldin badozu be, olako gauza txukun bat, enkapsulatu bat izango da. Eta baldin bada, ez da, niretzat badauka olako eskaintzen ditzu, ez? Gauz batzuk, beste batzuk ez da ben eskaintzen. Egia da, hemen badagoela fanboyismo punto bat, eta ez neban esperoko, baina, azkenean oso ondo itzen dabil Valve gauzak, nik uste dute 2021-etik demostratu dabela Steam Deck honekin nola mimatu eta zaindu daben, eta jogola jarritzen baldin badago. Aparatu hauekin, benetan apostu politxa izan lehike, ez? Ez dakit zuek, baina nik nire ordenaria baduzka, ja 8-9 urte, eta begiz jota daukan nik katxarrua eta hori egia da, presioan arabera izango da, baina txukuna da. Hemen aritzek ez, aritze simulatoretara biltzen da, eta beste potentzia bat behar dau, baina ez dakit, Lander Rebesuk onjokan 960 batekin zabaiz, ez? Ni hori itxitzeko ordenagailu plofisten. Karo, azken finean jokatzeko Steam Deck arabiltze dut, laneko portatile dekot. Orduan, justo nago momentu horretan, preciso on baten estrenetan baduzu, ni barrure noa. Bestela, hori da. Nibe zirurrenik, bentsate gogoa handia dauzkat. Eta ondo irtetzeko bai, gertatzen dara, ez dakit, estatu batuetan eta honek 500 euro, pixkate, ez dakit, geratuko dien motzen ere ustez. Azkenean zu kontutan euki Steam Decka bere garaian be 400 da piko eurotan saldu zala, presioak gora egin da bela esango neuke, pixkat, azkenean konsola garestiago saltzen dabiz. A ber, 500 hori langa hori geldi dagoan, baina ez dakit banik. A ber, nik esan da, Damian esan dezun bezala, Steam masina niretzat ez da makina bat da, ze ordenailua daukat. Agian esan daiteke, ordenailua daukazu, baina telebistarako nahi dezu beste kontsola bezala izan, baina justu telebista metro bat baina gutxiagora dauka, beraz, kable bat botatzea garria, ordezen naiz erabiltzaia. Baina oso ona irutzen zait, Steam machine hau, naiz eta gero prezioa 700 edo 800 euro balio baditura, Ze jende asko bildurra ematen dio askotan ordenailu bat erosteakoan, muntatzea kostatzen dena, ez asmatzea hardware egokian, eta bar. Hemen, jada, jende asko baldin badauka ordenailu bat, eta norbaitek esan duna optimizatuta ateatzen baituzte, eta interneten baldin badauzkatzu 1000 bideo erakusten, jolasan nola dikusten hor, bakizuzuk erosten dezunean berdin jungo zaizula. Hortaz, ez dezu arduratu hardwarea aukeratzeaz. Ez dezu arduratu montatzeaz. Ordenailua prezio razonablean, 800 esan dugu garesti. Ordenailua montatzea izugarri garestia da, gaur egun. Hortaz, nahi 800 ez zait, bate garestia iruzten, Aipatzen badute 460 eskola zuztietan, baina askotan lili zaitezkela, nahi zait bate garestia irutzen. Gero gainera, Steam Big Picture imaginatzetik ekarriko dula, estimosa, hau da, eukiko zu konsolaren interfaz. Big Picture minimo. Interfaz hori eukiko du, ez duna nahi, sistema operatibo PC batekin, ibiltzeakin nahi. Hortaz, nahi irutu zait arrasatu indezakela. Bat hori, ezke PC atalako unibertsuat super milioika kombinazioen ditzazketzuna, eta estandar bat ekartzea hori oso ona izan daitekela jende batentzat. Eta ez izan dozuna, Aritz, egongo da bilatzea. Steam Machinean nola egingo dut hau? Eukiko dituzu 1000 tutorial, 1000 adibide, dana hortarako, sortuko di aplikazioak. Eta ero tamaina. Jende guztiak ezin du euki 10 metro ez, baino metro kubiko bat ez, baino kizon torrez darra. Hau, honek balio izu zeure tokian eukitzeko, baina hain txikia da, oso eramangarria da. Hau, eraman dezakezu beste tokiatera, pantai baten jarri, eta, xagu bat teklatua ber, baina han ere bildi dezakezu. Hortaz,
horrek ere alde jokatuko dio. Gero baina personalizazio puntu hori dauka. Espero dut Valvek sistema hau irikia jartzea, hau da ez dependitu behar izatea bere diseinutatik bakarrik, baizik eta libre jarri, eta jendek intzela nahitunak eta saldu itzala. Eta horre pila bat launduko izulako baitare jendeak kustomizatzen. Tinta elektronikoan kontu hori izan duzuna, Landers, esan ofiziala, teorian? Ezakit, osea, ez da bebarriro erakutsi, eta bestiek be, beste estalki normalak be, ez da bez, salmentan ez zer erakutsi, ez dakigu zer egongo dan, euren denda horretan, ez lan bideratuko da ben, Alan da benik aipatu bot, ben norbaitek be, gauza bera esaten deu txatien, presizonan aldien, kontuten hartu mero dugule, Valven benetako helburu. Valven benetako helburu gaiu honekaz, da, Steameko bideojokoek saltzie. Horretara bideratzi jenti, ez? Eta fidelidade bat bilatzea da, nire ustez. Bai, karo, hori da, azkenin jenti erakartzi eta bertan geratzi, ez? Steamen gaztetan, esango dugu. Eta orduen, prest egon leikez, apurret merkia hau jartzera, espalizia dena merkia hau tiruek altzera, gaiu bakoitzeko, gero, bideojoku pare bat saldu ezkero Steametik hori berreskuratuko badabe. Kontsolak etzen den gauza berbera, ez? Igual, ez da switchen adibidie, baina, eta Steam Deckak gauza bera eitzen man. Gehi tirada handiak, eta tirada handiekin merketxoago erosi erako, bai. Hori ere importante da. Presioa ajustatu. Gauza berdina asko fabrikatzen mazu, merkeago ertetzen zaizu, pieza horiek banak erostean baino. Akordio oso handiak inditzazketzu, AMD-erekin kasu honetan, eta merkeago ateratzen zaizu. Hortaz. Ez dut uste bideo horretatik joango dizinik bez, Zenba salduko da, bai, hori be. Gitzi, oso gitzi. Steam Deckan salmentak ez dakiguz, ofizialak, baina adituen arabera 5 milioi edo salduko esan, oza, miseri bet. Baina... Publiko handiagoa ikusten diot, honei Steam Deckak zaukena baino, Eraman garrezek jende gehiago mobitzen da, Bai, baina PC bat da, montatuta datorrena, eta jolas asko oso ondo mobitu ditzazkena. Hori garbiago ikustet. Euskalen konterrian alatabe ikustezien Steam Deck pila bat ikusten ditzuanik, Eta ipinita, nik ez neukan neria, adibidez, nik ez neukan neria, eta etzeuanan, baina eske beste pila bat ikustezien, orduan, badago ez, gero baita, evidentemente, ara joaten den jendearen perfila, bai da, hori bizatekua. Baina, esaten dut, alata be, hain gutxi ez da izango. Evidentemente, ez dago ez Switch, ez PlayStation baten beste, baina, niri, ez dakit kompetituko da ben tirada horre gaitxi, baina, ondo gongo esan. Azien petxe bidea euren burue mugatu da bela, Steam Decka eta Steam Machine da honedanak be printzipioz, nire dakitzetela, ez dire salduko den da komertxe normalatan. Hau da, bakarrik Steametik, digitalki, orduen askoz gitzia salduko duzu, bai ala bai. Hori, badino, barriro, euren helburu da jenti erakartzi Steamera, ekosistema bat sortzia, aldi berien, beste fabrikatzaile batzuri bekusa bera eitxera animeti, Steamos argitaratzen da benin, japurka-purka badabiz, ikusi dugu Lenovo, Asus, talako gaiuek Steamos egaz kaleratzen, zuzenien. Ezkerien, horretarako ez, Steamos badeko, Steam kontsoli edo gailua bidazten duzu momentuen Steamera hartuko zara eta horretik hasiko zara erosten. Azkenin hori da benetako helburu honena da nana. Nik uste, 500 ateratzen badute, 500 merke irutze zait, 500 baten ateratzen badute, jende batek ordenailua jada badaukaguna, nik ez erosiko, baina daukatenak ere erosingo dutela jende askok. Simplebeki, teleiztalboan jartzeatik eta ezetatik behira. Ordenailua daukat, konsola bezala funtzionatzen ditena. Ez que, servidore bat ipintzea nahi gozu, euretan ez dago, gaizki, bai. Esaten dut. Bi hartzeko dituzu, bat erabiltzeko eta bestia servidore bezala. Bai, ez dakit. Gogua daukat ikusteko, ja 2026 hasieran dan, eta ez aurrerago, baina, gauza honek azkenean bere denbora eramaten dabe. Baina, bai. Oso emozionante azkenean iritsi dala Steam Machine hau, eta ikusteko gogoakin. Igual pasatzen gara aurrengora? Niretzat interesantea da piezara. Oso ondo, bigarren gaiu honetan nibe begiz jota daukat, así que diru asko aurreratu beharko du, badezpaga. Osiko dugu nola iritsiko dan. Así kroma saldo. Kroma saldo, Lenovo Explorer Windowserako betaurrekoa nahi baldin baditzu norbaitek negoziatu behinka. Badakizuen bezala ni Linuxekin nabe, laspaldian ja ez daukat
bai, esaten da norbait etxatean, emozionatzen abiela eta 5 urte barru Minecraft oso eukiko dutela, etxean, bai. Kontuz, norbait, ikusiko dugu, kontua da, badukatela Lenovo Explorer horrek, ja Windows ez daukat etxean, eta ez dizin ditut erabili. Orduan, bueno, nik honek saltzen edo saiatuko naiz, eta bigarren gai hau izango zen baita VR kasko batzuk izango ziren, hain zuzen be, HTC Vive eta Valve Indexen oinordekuak izango zienak, ez? Steam Frame izena dauke, eta azkenian die, aririk gabeko VR gailu batzuk, Meta Quest 2 eta 3 dauken bezala, ez? Eta niri pentsatu da kistonetako asiertua, ez? Azkenian faltazan batez be kontutan eukitza, niretzat joku honen egindan VR-ean era daukela, momentuz. Alix izango zana, Half-Life Alix, eta bueno, kombo politza. Snapdragon 8 series prozesadore bat dauka, bideojokoak bere kabuz mugitzeko gai da, bai, Meta Questak egiten duen bezala, hau da, ez daukazu ordenadorera konektatu beharrik jokuak erabiltzeko, estimoz sistema eragile bat bebai dauka pentsatzen dut adaptatuta, gokituta gongo dala VR gai honentzako, eta mugitzen ditu jokuak autonomamente. Egia da, gero ikusiko dugu, konektatzeko aukera beba daukala, baina berak bakarrik funtzionatu leike. Valvetik streamingera zuzendutako VR kaskoak direla aldarrikatu dabe, hau da, hori esan duguna justo, internet sarea alboratu nahi da, baina aririk gabeko adaptadore batekin gure ordenagoria jura konektatu genke, eta jokua PC-tik esekutatuta erabili, baina hori, ez dugu ekiko kablien kontu hori, azkenean jokutarako, mugitzeko, makurtzeko, beti asko txarragoa da, jarrita jolaztia nahi baldin badozu, beti oso molestua da, beti dauzkozu kablia gainera lehenbentzat oso astunak izate ziren, eta asko betuko dago esperientzia. Orduan, bueno, horre asiertu handi bat, nire ustez. Egoki gaiuak hori bai, bi frekuentzia dauzka, irudia eta soinua bialduko ditu PC-tik framera, kalitate garbiagoa lortzeko, eta bestalde baita gure wifi sarera konektatzeko balioko dago. Hori da, kesu da Meta Questek eta honek azkenien wifi sari erabiltzen da bela, ez? PC-tik kaskotara irudize bidaltzeko. Kasu honetan, hori da hori da. Bai, 6 gigahertzoko banda erabiliko du. Hori da, frekuentzia bat. Hori da, ona, banda hori erabiltzea ze etxeko wifiak dauzkagunak dia 2,4 gigahertzio eta 5 gigahertziotan. Hone, 6koa erabiltzean irudia bidaltzeko, hainbeste interferentziaz dezu izango, gutxi izan beharko zenuke hori da. Horrek abiaura handiagoak izatea baimentzea izu, eta hori da egokia. Nik uste dut azierto totala izan dela. Ez dakitena eta zalantzaiten tena, esan dituzun beste Quest eta hauek hori daukaten. Esango nuke ez. 6 gigahertziokoa esaten, 5 gigahertziotik bai, bakit, 6koa esango nuke ez. Bai, baina Erlanderrek esaten da bena, 5tekoa eta wifi-tik. Ez izango da. Ez da izango bere propio okiko da bena konexio hori egiteko hori. 5 gigahertzio wifi da, izan hori da. Bai, horregaitik, esaten dut, wifi erabiltzen da bela. Osea, konektatu beharrean, zuzenean, dongel batera erosu konektatzen dozuna ordenagailura, zure frekuentzian. Bale, zure routerretik esaten duzu. Hori da, eta biela erabiltzen zure wifi-a. Eta hori da txarra azkenean, azkenean sabiz, igual saturatzen wifi hori, danerako erabiltzen. En cambio, honek egiten dutuna da, alde batetik bidaltzen dutu gauza bat, eta gainera konektatu zen internetera bestetik. Eta honek ematen dutuna da, bi banda bezala eukitzea, eta gainera bat libreago. Puntazo bat. Gero, kontutan euki pantaiak, ez? Pantaiak dauzke, bi pantaia laukakuak, okeres baldin manago, 2160 pekuak, bakoitzak. 72 eta 120 hertzio bitarteko tasakin, refresko tasakin. Ala eta be, 140 bertzioko modalitate bat aipatzen da, eta 120 graduko ikuspegia dauka, ez, zabalera. Bueno, nire ustez honek gauzak nien aiz oso ertioen bereziki salia, baina, karo, pentsatzen dute VR-etan oso ondo etorriko dala, ez, azkenean, ja generazioak oso aurreratuta dare, eta errealismoa esmariatzeko eta olako gauzetarako belagunduko da bela, ez? Errealitatera liketa gehien hurbiltziak. Eta, bai, iritsiko da frame controller aginte batzukin, errealitate virtualeko jokuekin erabiltzeko mando berezi batzuk. Manduak itxura batera ez dauke gauza berezi askorik, ez dakizuek ikusi dozuen, badakizuen zehozan inguruan.
Kusoten atzik ez tekiolan ezer benetan berezirik, bai, giro da negozak ez, oiko geuzak, VR agintidek izenak. Itxura politzek, baina hortik aparte, esatuzte zer benetan berritzaileri dakarrenik. Nire ustez, xipirak izan behar dute, eta hori badaukate, eta ero bietzan rekonozimentuare badaukate, beraz, listo. Mandoan nik uste redukzion dirik ez tala behar. Hori politxa da, adibidez Alixen bietzak erabili alizatia. Eta, bueno, bai da berezia adibidez Fobited edo Fobeated streaming teknologia, nire lehenko aldiz hemen entzun dutena, bueno, framen izan nagusitako bat izango da, izan begien mugimendua jarraitzeko ezaugarri berri bat dagola esaten da Valvek, orduan, justo ikusten zabiltzana, nabarmenduta, jakingo dau, nola mejoratu begirazaren puntu hori, ez? Eta orduan lagunduko dutza sistemari, baliabideak aurrezten, azken finean, eta unik imaginatzen den gauza bada, baina ingo leukiena da, xehetasunak sartu begirazaren puntu horri, eta bestia, pixkat, gutxiago landu, ez? Orduan, arinduko leuke, seguramente, prozesua, eta ingo leuke zuk ikusten dozuna egotia onduen. Hau da, berez, MetaQuestek eta badeki antzeko eso zer, Fobiated rendering ditzen da. Justo baietz, baina Valven hasta guztiz gauza bera, gauzie da, bitrate eta konexioa, ez? Aririk gabeko konexioa hobetzera bideratuta dauen teknologizia, ez bakarrik errendimendue, hori da. Oso ondo. Garapen kita martxan dagoela aipatzen da, gaioaren orrialde ofizialian, orduan garatzaileei Steam Framerako bideojokoa prestatzeko laguntza eskintzeko, gogotsu dare Valvekua, badakigunez, Valve beti saiatzen da estandarrak esartzen, ez? Bideojokuetan, Half-Lifeekin eta egindaren bezala, bere jokuekin, ez? Askotan emoten dago gehiago diela, eta ez, baina sandbox bat, eta esaten dabe ikusi, hau dana egin leike, oinartu zuek eta egin zerbait teknologia honekin. Ez? Eta gero igual lestogoen beste ikusten, baina ikusten da, ez? Nahi da bela esatia, ikusi zenba gauza egin lehizken, egin jokuak eta nik salduko ditut, ez? Fiskat horti doia, eta kontutan eukibia da, ez? Dala enpresa totxo bat. Eta hori dala bere jokua, ikusiko dugu benetan garatzaileak oraindik apostu egiten daben VR-en alde, egia esan ez da nere ustez estanda egin onjokan ez da gitzela esan mundu honek, VR-honek, ondo doiaz, ordare, ikusi ditugu, ez PlayStationen aldetik, MetaQuestek eta ondo funtzionatu da, baina oraindik ez daue estanda egin, eta igual ez daue egingo, igual nitxoko gauza bat izango da beti. Bai, hor, dinuzun ari MetaQuestena, arrakaste ukida bela, eta egiz da, bigarrenak kristuna arrakaste ukida bela, baina horrekoan egon entzin ikusten apurbe salmenta datuek irugarrenak, eta keba, irugarrena oso hor dipurdik egeratu antzadan ez da heldu bigarren alduan beste. Ez que gertatzen dena, nire ustez presio gabe, ez diela gauza garestia gero, bueno, horretara zara MetaQuestek S.A.B. bai, ez? Baina, ez dakit zuek zela ikusten duzu, baina joan ikizatu, ez que erostekotan garestia erosiko neuke. Baina garestia nahiko garestia da, eta erostia gaiti be, ojo, ez? Gero, erabilin behar dozu. Nik ikustetena ez da nago, generazio batetik ez dira salto handirik ez dela agun. Hortaz, horregatik jendeak ezaten du, itxoina ingoeto hendik, ez damien gubion kasuan bezala Lenovo Explorer itxoinengo dugu salto bat egondain. Eta ja nik uste Steam frameak bastanteko saltoa diala gu daukagunetik behintzat. Bai, eta bueno, eta gainera bat ezben kasuan, ez? Ja bestia ezin dutela erabili. Eta nik egia ez, Windowsen, ze soporteak hendu zen. Baina, osea ingo da, ez? Bai, atera eta komunitateak atera gauza bat. Bai, kutria da, baina erraro izango zen ez izatea. Ados. Bueno, berezitasun nabarmen batek hartzen da, VR frame honek, eta izango zen, joku hauentzako, VR bideojokoentzako euskarriakin batera, joko normalak be esekutatzen dituala. Gertatzen dana da, bideoan ez, ikusten den bezala, pantalla virtual bat agertuko jako, izango basan bezala, telebistako pantalla handi bat, ero zine bat bezala, proiektore handi batekin, eta guegongoga barruan, jarritza, nahi dozun bezala, jolasten bideojokuan, eta justa dibidean ikusten da, adesbian nola jolasten daren, pantalla kurba ez, batekin, handi batekin. Eta, bueno, hori egia da, beste VR-ekin egitea posible zala, baina, bueno, berak ekartzea ja, zuzenian hori egiteko aukera be, eskertzekoa da.
Gero baita, eta aurrerago ikusiko dugu, landerre kontatuko duzku gauza bat, baina Snapdragon prozesadoria aipatu dugu, ARM prozesadoria, alegia. Osea, erabiltzen daen prozesadore honek, lortzen dau, Proton bateragarritasun geruzakin batera, FEX izeneko emulagailu berrian, Protonen inbertitzen egon zan Steam, eta garatu zan pila bat. FEX izeneko emulagailuan baita, bilidie, xili-xilian erobentzak ez ganteratu, inbertsioa egiten balbekuak, eta SteamOS eta ARM arkitekturak bateratzeko bide berrisak landu ditue. Orduan, esan gaikena da, simple esatearen, mobiletako prozesadoriak erabili leizke oin Steameko eren jokuak. Bai? Gutxi gora bera hori da. Ezkenean da, arkitektura, ordenagailuen arkitektura eta mobilena bateratzea lortu dabe. Orduan, esan leikena da, mugikorretan edo antzeko golako ARM gailutan Steameko bideojokuak esekutatzeko aukera emango dozku honek, eta, pentsatu zuen mobilean iaia Steameko edozen joku bentsat arkitektura aldetik esekutatzeko aukera eukiko dozu. Pentsa Protonen bezala funtzionatzen badau, tope izango zan, hori onjokan ikusin behar da, nola da bilen, baina emoten da berrendimendu aldetik ez da bela koste onderoik suposatzen, eta egia da Snapdragon prozesadoriak oso potentia diela gaur egun. Gaur egungo mobil berri potentiak ez die txantxa bat. Bai, ikusten dugu, Switcheko emulagailokaz, eta, broma gitzi, Snapdragonek mugitzen da ganagaz. Dual, honetan apurrezako dut gureko neke, harin ez? Zen, niri aipatu notxu pasaraztien, bure apurru da portu izte, lortzen da bizenagaz. Eta zerrekarri aldabena ninguruen hausnartzi garantzi dela usteot. Hori, aipatu dugu ez, ADES-B, adibidez Steam Frameetan mugitzeko gai dizela, ARM gailu bategaz, ez? Chip txiki bategaz zango dugu, kontsumoa jokoa, taldi berein gitzi berotzen dana. Oinartien, ize zinezkoa zan geuse bat, ez? FEX 3 nie zer da berez, da ARM prozesadorietan, izalaro eta zei, hau da, PC normalatako programak, bideojokuek, emuletako erreminta bat. Ez da Protonen gauza bera, bide berera jarratzen dabe eskutiduaz, baina ez da gauza bera, Proton da bateragarretasun geruza bat, berez, nahiko errendimendu kostu handirik barik, Windowseko aplikazioak Wine-ek etzen dabe moduen, Linuxen erabiltzeko gai da, gaitasun emotu esku, Protonek, baina FEX honek etzen dabena da, emule, izalaro eta zei arkitekturako programak, jokuek, eta ez da, orduen. Nivel desberdinean, emulatzen da, gutxo gara, Hori da, esango hori gendun, Protonek software mailan, emuletan da bela, batregartasun kere usa hori, baina FEX honek hardware eta software bizek batera, emuletan dauzela, irakurtzen da bezala, esango dugu, zentsu batean. Diru sartzen egon dira, egiz da beste antzeko proiektu batzuk egon dizela bebai, adibidez Windowsek berak Prism izeneko emulagailu deko bebai, ARM txipetan izalaro eta zei programak irakurtzeko, baina oso mugatute dau, antzadanez Microsoft Surface gaiuetan bakarrik erabileke momentuz, euren Snapdragon isa txipien bakarrik, ez da oso ondo, arazo pila moten deuz, horren, ez jentieneko azarra da biloragaz. Gero beste proiektu batzuk ikusi dugu bai, Game Hub, Game Native, justo horretarako baliz da benak, aipatu duzune damian, gure Android mugiko horretan, Steameko jokuek mugitzeko gaitasun emoten duzue programa horrek, baina barriro ez da oso ondo, prozesadore zehatz batzuk az funtzionetan dabe bakarrik, gero joku gitxi mugitzen dabez, eta, FEXen helburua izango zen, horreri buelti moti hori dana, asko betzie, eta joku piloa, Windowseko, Linuxeko joku piloa mugitzeko aukeri motia. Azkenean etorri da enpresa handi bat interesatua, lehen Wine eta crossover oso ondo zebizten, eta gauza askotarako bari zeben, baina etorri zan malbeta apurtu inzeban. Apurtu inzeban onerako, egin zeban txikitxu, dekonstruidu, izaten dana, eta berriz montau, kistonetako dirutza sartuko zeban, pentsatzen dut, Proton garatu tope, eta azkenean atzetik lehengo teknologia dago. Baina hobetuta, finduta, eta oso txukun ipingita. Eta orduan txuk esaten duzun Game Hub eta Game Native honek FEXek, itxura denez, igoko ditu maiaz. FEX bera besta barriz, 2008 batien, uste, harinotik itorka proiektu, baina GitHuben 2008 batien dekiz lehenengo releasek. Zangotxut, denporatxo daro hiela, eta Valvek azkenien ikusengo gazan, da, venga, hemen sartuko dugu dirue, gure helburuetako bat lortzeko.
Nik hemen importante ikustetena da, pixet aratago jundak gaur arkezten ditugun irugailu hauetatik, Fexena bultzatu eta lortzen badu ondo funtzionatzea, Steam sartu ahalko litzateke mugikorra merkatuan, ze agian esan dezaket PC-koa eta konsoletako baino merkatu hendik handiago izan daitekela. Eta lehena badimada iristen daukan famarekin eta gauzak egiten ditun bezalako ondo ginez, rebentatu indezake merkatua. Ze bera hartutak kompetentziarik ez luke ukiko. Hortaz. Hori alburua, azken dien, barriro, jenti irakartzi Steamera, kasu honetan, ja, beste plataforma bateko jenti, ez? Mugikorretakoa eta alako beste gailu batzutakoa. Justo egunetan gabiz ikusten, adibidez, ein enpresien, ez? Gailuek, Odin, Tor eta alako eskuko kontsolak izango zirenak, edo Ayaneo moduko enpresak, ez? Horrek, hasi dizela erabiltzen, aipatu dut esan, Game Hub eta alakoak, justo nahiko modu txukunien, arazo pilo bategaz, Hollow Knight Silson, edo Hades B, Fallout 3 edo New Vegas, alakoak, esango dugu Switch Lite edo PS Vita tamainuan, txeko tamainu edekien gaiuetan, Windowseko jokuek mugitzeko, Android kontsola bat izen da. Eta, karo, honek ate horrek irekitzen deuz, igual Valvek berak Steam Deck mini bat, edo bardintxo, Ayaneo eta ein honek be, instalalko bien Fex euren gaiuetan Steameko jokuek ondo mugitzeko, merkatueko hor, iraultza bat esan gendun aurrekoan, ez? Koltsi bera aldatuko da, eta aukera barri piloa irekiko dire, izan. Bai. Dana, ez, Linuxekin, da la hostia. Oindala 5 urte esaten dozten eri hau, eta ez tozin izten. Postu ingonean ez eta ikusi, nungaren. Hori ze, baina, adan dabe, labur bilduz, ondioko Fex 3 nauren gaitasunek ez dugu ezagutzen, errendimendu atletik, dinoenez, uste Digital Foundry naipatu dela, euneko 10, euneko 20 aregatu leikela rendimendue, orduen, ez da horren fin, ez? Ikusko dugu denporiagaz, hau oinoko hasi baino ez da hain, baina etorkizunera begire, egizizan, nahiko zirraragarrez da. Batez PC-ko jokalari zintzat, baina, mundu guzti zintzat, bai, ez? Bai. Eta gero, niri grazia pixkat ditzen doztan detaile bat, lehenen komentatu dozu, ez? Steam Deck Verified daukagu, Steam Machine Verified daukagu, eta eukiko dugu Frame Verified, baita, izango dela ez VR-ekin egindako jokoa, baizik eta VR honek Hades B hau bezala mugitzeko gai dien bideojokoak verifikatzen joango dan da plataforma edo, nahi duzu bezala batia. Eta 1440p, 90 mugitzeko gai da Hades B-aren adibide hau, esaten da probatu da benek. Eta, txukun, batez ere, kontutan eukitzak, ez? Hiru den zabizela jolasten, pantalla handi baten, gauza kuriosua. Nik, hemen stream frame-akin esan duten bezala interesantia daukat, posibleki erosiko dituzte, Lenovo Explorera sartzen nahi dira, resoluzioa nabaritzen zaio gaur engorako pixa bajo dala. Nik hemen, Valveri bakit gaztu handia dala eta igual ez dala oso bideragarria, baina gustora hartuko nituen bi bertzio gotea betaurrekoana. Bat, esan dugu bezala, betaurrekoetan bertan jolasak ejekutatu ditzazketzunak, eta bestea, simpleki ideanak ordenailu dikti datorren irudia zeteko. Bigarren hori ziztutuko litzateke, bai alabai erosiko nuke. Ze prezio asko jetxiko litzateke prozesamenduka gaitasun hori kenduta. Berriak ikusi horko dugu. Eta hauen inguruan preziorik ez dakigu, zenbat izangoan. Bai, hau da apurruete zai hau, ez da? Steam Machineetan, ni nahiko argitikote, 500 gora bera, 600, ez dakit, hortik bilko da. Steam Frame honek, irari pese, zenbat balizu alda bene egiz izan. Ze, karo, Valve Indexak eurrekoak mille eta piko eurotan estrena ziren, ez? Ez dakit, bide bera jarraitzeko asmoa dekien, edo MetaQuest 2-en, ez? Presizora urbiltzeko asmoa dekien. Edo zerbait ikasi da ben, ez? Nik uste dut, lehen index honek eta zirela kriston mobidia, ziren. Zeuzken kabliak alde guztietatik. Eta kanpoko kamera zeuzkan. Aparato pillo bat ziren, kolokatu jasinen danak alde guztietan. Nik uste dut, hori, garestia san produktu bat duzuzkua, oso jende gutxik erosi zebana, erosi zebene be, kosta itxejakoen erabiltzia, daukuzu montatuta gela baten ostarako, ero zibilibia beti hori etaratzen, ez? En cambio, daukazu bat kable barik, eta inbiozun gauzak jantzi, eta lagan nun baiten. Kriston aldia dago, nire ustez, nahiko eroso aldetik be, bai, nire ustez, joango die txikitzen eta pixuak entzen, eta hori be, pentsatzen dut. Baina hori, esaten nahi dutena da, niri komentatu doztenak index daukan bate ezagutzen dut, eta
desastre, ez dakit erabiltzera iritsi dan, ero zenbat aldiz erabiliko zeban. Baina hori, nik uste dut bera garestia dala, dalako armatoste erraldoia, esperimentu bat desela ia, esperantza aukiko naga bentsat, presioa jaiztia, eta hemen berriz, 600 eurotik bera egotia. Nik espero et lehenoko akatza zitea 1.000 eurotan ateratzea, Bai, eta 1.000 merkatuaren zati oso txiki bat ematea. Hori lortu zuten, horrekin. Ba, bueno, azkenengo gaiura pasatzen ge. Bai, baina etxe bai. Ba, bueno, kitai, semea aita eta Espiritu Santua osatzeko, ba, azkenean aurkeztute, jada lehenoti bazaukaten produktu baten evoluzioa izan daitekena, azken finean Steam Controller berria aurkeztu baita, zaharra justu hor atzean daukat, nire kasuan, eta, bueno, hainbatetan, gaina bereziki lander gogoratzen dute Telegram taldean, Gemenotzeko Telegram taldean partekatu zitula hainbat filtrazio irudiena zaudenak, eta bai, justu mandua hori izaten amaitu du. Hainbat dekak, Steam Decka daukan ezaugarri karri ditu mando honetara, orain aipatuko ditugunak, eta mandoak pintzat hasiera bateran itxura hona dauka. Adiz, palankak magnetikoak izan dira, horrek, etorkizuneko driftak eta holakoak ekiditen ditu, vibrazioak kalitate handia daukoa, gaurrengo adiz nik uste PlayStation 5 mandoan vibrazioa dela niretzat onena. Giroskopioa izango du eta bestelako ezaugarriak aipatzen dituzte garatzaileek. Gainera hauek, Steam Decka bezala, eukiko ditu 4 botoi atzealdean guztiz pertsonalizatu ditzazkeunak. Alako makroak eta jarri alizateko geure jolasetarako. Gero gainera, ekarriko ditu eta lander hau bi trackpad ekarriko ditu mandoaren erdian, nei honek botatzen dit gehiena atzeraga, ze bat irutzen zait horrek ergonomian asko afektatuko diola mandoai. Gero ez dakit, ez dut eskuan hartu, baina hasieratetan bildurran ematen dit, eta ematen ditena bestea analogikoak intzabiltzenean eskuan palmakin ze trackpada ikutu eta horren molestatuko. Horra etxila zaiz, Steam Decka moduen palankan gane indiko zuzenin atxamarrak. Desaktibatzen. Bai. Bale. Baina, bueno, ergonomiatik dutze zait, baina, bueno, ikusi beharko, hori. Azken finean askotan eskuan hartu arte gauza gutxi izan izaten ez du. Eta, esan behar da, ergonomian oso ondo egin da bela bainarte Valvek, Bai. Nintzate Steam Deckan kontutan eukitzen baldin badago ergonomian. Egia da, bale, Steam Controllerrak eta batez benik ez, irakurri dozunean bi joystickak eta jaztan horrekin. Bai, aurrekoa hori falta zitzaion. Falta jakon, bentsat ez dakit itxura kontua da, baina bai, nire ustez trackpada ondo, joku batzutarako, baina bi joystickak ni faltan botatzen ditu. Eta egia da gero, mandua hartzen baldin badazu, normalean bastarretan eukitzen dituzula eskuak, eta erdira ez nintzen sartuko beharrik ez baldin mareukan. Ordan ziurrenik komodo izango dela, pentsatzen dut, eroso izango dela, ikusiko dugu, baina bai, ni ja bi joystickak eukitzean ia lasai geratzen naiz erosterako orduan. Gero, giroskopien aipatu behar da, nira oso giroskopi izali, betxaetu naz erabiltzen jenti dino ikasizkero kristona dela, baina bai badau histori nahiko, pasadizetxu beto horratzien, gantzadan ez, Valveko garatxaitakoak kristun frekiz da giroskopiana, eta Steam Deckan eta beste mando batzun giroskopian komunitatitan ibiltzen da, ez, gauzako betzeko, eta topera ibiltzen da. Eta berak espan jakin, da bizela presetan bigarren Steam Controller hau, Valveko bulego bat alanitzen dut dana, baina, proiektu bestatxok erun bien. Eta interesan nien, antzadan ez, bere maize beste solairu batera mugitu bat eskatu eman, beste esan sartun proiektu honetan, eta elkarlarin ibildizela topera, giroskopia hobetzeko, komunitatigaz, berak entzuten mazen gauzak, eta jartzen feedback hori sartzen, orduen, beste barik, nahiko bitxikeritxu bet, baina nahiko kuriosa iruitxeat, ez? Bueno, baina, emoten dago ez, horrekingo dela bentsat, mimatzia, ez? Norbaiten mimatzen baldin badau proiektuaren zati bat, normalean beti hobeto txu ertengo, Hori da. Gauza hona dira. Eta, konektibidate aldetik mandoaren zat, Steam Controller Puck izeneko goki gaiu batekin estrenatuko da kontrolaiu hau. Azken finean, honek garantizatzen duna, mando inalambriko hauentzan hain garrantzitsuana dana latentzia bajoa izatea, ze konexio, kalitate handiko konexioa erabiliko bat ditu, katxarroren bitartez.
Eta gainera, balio izango dizuna da mandoa bere gainean jarri eta kargatzeko. Ze azken finean, mandoak lehenokoak ez bezala bateriarekin funtzionatuko baitu. Hortaz, beste bigailua bezala hemen ez dakigu noiz kaleratuko dan, eta ez da preziorik ere, baina esan dutenez, eta hau ja hirurei aplikatzen zaie, 2026 hasieran markaturatzea dela ideia hirugailuak. Beraz, ez zait iruditzen denbora asko pasatu beharko dunik anuntziatzeko bai irtera datak zein prezioak. Hori da. 2026 hasiera bertan dago ja. Hortaz. Baina, esko jota pirila arte esan gure da bela suposatzen dut. Ja. Baina, zuek uste duzu, ja, egongo dela 2026 hasieran, edo izango dela igual Steam Deckan estilora lehengo ipini... Erreserbak, segurazki bai. Bai, erreserbatu diru kopuru txiki baten truke, eta gero joango da iristen, eta roi hortara, ez? Suposatxe bai, ez dakigu, igual ikusak aldatu dire, baina bai, nahiko ondo funtzioen dutxin eurretik, batez behazterakoan, ez? Ikusak lasai hartzeko, eta gero ja libre itxi da behitxe gora bera. Horren bideo bat zindik, bai, zalantzari parik. Bueno, Valvena impresionantea, porque kolperak ditu gauza pila bat, eta nik uste dut guztiola gaitula hiru produktuekin nahiko gogotsu ikusteko, eta uste dut PC mundurako bastante importante izan daitekela, eta batipat jendea erakartzeko PC-ra. Batipat gaina ikusita, bere kompetentzia igual Switch-bia ez, baina, Switch-bia bere gauza batzutan egeizkei dela, presiona adibidez, jokoena. Baina baita ere PlayStation eta Xbox, batipat Xbox dabilela bastarra jotzen, eta ez dabila oso ondo. Hortaz, nik uste hori ere timing oso onean ekarri dula. Hardware aldetik eta aukera aldetik eta bai Xbox eta PlayStationi kolpea mateko, eta Steamen prezio bajo horrekin, gailu guzti hauek, Switch-biai kompetentzia hori iteko. Hortaz, nik gustora, kristongo hau prezioa jakiteko. Batipat VR-ena, ze besteak ja jubilatzen naitut eta... Bai, hori da garrantzitsuna jakitzeko nitxosko gailu batzuk izango dizen, oso kitxik erosko da biznak, edo benetan merkatu eraldatzera torreko dir. Gero gizu da, eurekaz lortuko da ben honek, beste gailu batzun bidez, merkatu eraldatzeko aukeri dikola, baina Valvek prezionara bera gauza asko aldatulik ez. Bai. Nik uste dut hori falta jaula. Prezioa jakin, eta horrekin ja jakingo dugu zelako, golpia jotzen da mailan Valvek. Bueno, eta beste gauza bat hori buruz jarretxi nahi badugu. Bota, nik uste dut gaur monografikoa eta izten dugu honekin. Esatera nijoan gaur Valveren monografikoa indeula, baino, agian urrengo astean posible dela Valveren monografiko beste egotea. Eta Lander redaktoren albistea oso buruarekin. Hori, ez da hemen kolpiek abizai patzen, merkatura aldatzie, iraltza bat hor, ez? Baina pasan zine patu gendun, zurrumurren artien Half-Life barri baten aukeri egotezala, eta niko nioko honegaz jarraitzu izan, uste dut, baietz. Justo hardware sorta hau kaleratu iragarri aurretik, insider batek esaten ban, gaur iragarriko da, dire, gailu barrizek, baina Half-Lifeen antzun dugune, ez da aste honetarako izango, datorren asterako edo ametik apur baterako izango da. Osa, benetan dabizela garatzen ez, Half-Life barri bet. Eta horren ostien, entzun dugu kastarizek, edabidietako arduradunek, eta bar, esaten, Valvek ez dagoela bukatu. Zozer gehiago dekola esku hartien. Orduen igual bai, astion, atxoiz izan Half-Life 2 urte hurrena, 19 zen, etxi da Half-Life baten urte hurrena, orduen. Zozer gehiago ikusteko aukerie, egon lehike, batzuk nahiko seriedekia, barruen, nipe bai, nik urte hasieran esan eban Telegrameko taldien. Aurten izango zela Silksong, Half-Life barrize eta Bloodborne. Bloodborne ez du ikusi zoritzarrez, 10. urte hurrena izan da. Hori izan aukerarik errezena justo, ez danetatik, aldatzeko. Baina bai, Half-Life barri bet, seguru, eta esan izango bapes txarra, gailu honekaz batera, ez estrenetie. Jode. Ez que ja, ez datizu, Steam Machinean Half-Life 3 optimizatu inda hortarako. VR-etan ere erabili dezakezu. Eta mandoak ez daugarre berezia euska Half-Life 3-ako txiri buelta ematen dut, atzera. Claro, zoratzeko. Joder. Aber, ni nahiko nuke Half-Life 3 aste honetan anuntziatzea. Aste azkena ostegun da ostean, jai hartu ditut. Ja, ematen baiate albiste hori, ez adetena txiri buelta ematen dut atzera.
Bai, gero, ja, purbet, zurmurraz jarraitut, eta bioie, karo, Deathlock be garatzen dabiz, dela MOBA joku ez, hori ja egarretxe dau, eta ez dakik ez urtengo dan, beta probaldizeraz dabiz. Baina beste hirugarren joku bet begongo zalantza danez, hau Tyler McBaker, Valven inguruko eduki sortzaileek aipatu dugu besteko laso argi, baina helduiako zela gauzatxuek, Team Fortress 3 bat egongo zala bai. Orduan izango zirela 3 hardware eta 3 software, ez topera. Hau ja bai ez dela sinesten, beste zuzera ikusi arte Team Fortress 3 nazto sinesten. Baina, bueno, politzu zengo zan egizuzan, ez? 3 horren padarika zinea apurtzeko. Holander Half-Life 3, Team Fortress 3 eta Portal 3. Eta ja... Ez dut esan, baina nora buruan hori, Hor bai rebentatze dutela merkatua. Ez que, joder, 3 mitiko. Imagina Portal 3 frame berriekin. Hostia, Portaletan pasatzea... Ufa, hori bai, pixo peligroso, Ondo inbiako dabe, hori ja eren lana, hori gu jolastu. Bai. Osa, que bueno, ikusko dugu astion edo laster, betxet, asko kestatzen dabe, igual ez da lastin ezingo, baina 2005 iragartzi bai espero dela. Osa, que, ja, gitsi faltea. 2005 edo 2006-rako. Iragartzi, gero estrene... Iragartzea urte honetan. Bai. Ez dago, ez. Horren, a ber. Ikusko dugu, dena dara ja zurro morroek, gure ametsak, baina ikusko dugu. Oso ondo, nik uste dut, azkenean monografikoa geratu jaula, guztiz, eta listo. Ez gare beste eseren zain, oin balbe daukagu buruan, badaukagu pare bat albiste, baina komentatu lehizke datorren hastian, bestela enteratu nahi baldin baduzu lehenago, seguramente gamerontxia.eus webgunean eukiko duzu aukera. Eta bestela nire gaiti, agur, pentsatu oso ondo, komentatu dugun guztiari buruz, mami asko dago, eta nire partez agur, zuek esan landeretarik. Baina, etxiko dize bera, datorren hastien komenteko beste guzatxuek, baina momentuz, honeaz gelditzen gara. Hori da. Ale ba, ondo izan. Agur. Agur, bai.